Bizargorri, maribeltz, kaskagorri eta bizar beltzen ipuinaren ondorengo ariketatxoak. Lehendabizi ulermen galderak egingo ditugu, baina beti bezala ez ditugu bakarrik egingo. Badirudi hemen inguruan laguntxo bat badugula, ez dakit, ikusten duzu zuek? Nonbaitetik atera da norbait? Hemen dago loritoa. Loritoak azkarrak izaten dira. Espantxa! Ez? Ez dira azkarrak izaten? Dira lorito tontoak ere, pertsonak bezala, topiko, Arrazoi. Baina zuk baduzu nahiko azkar arpegila. Espantxa, eke ba. Ikusiko dugu. Galdera batzuk egingo dizkizut. Ea asmatzen dituzu. Lehenengoa, nola du izena ipuin honetako protagonistak? Jende asko ateratzen da. Bat esateagatik, bizar beltz. Bai, asmatu duzu. Ondo. Eta bere familikoek nola dute izena? Hori, kaskagorri, anaia zen, ama Marimore. Bai, Marimorena, nola izango da Marimore? Maribeltz, hori, Maribeltz. Taita bizar berde. Zurea bai, bizar berdea izango da. Edo zure gandorra. Aitak izena zuen bizargorri. Hoxe ba, asmatu dutez? Bueno, hor non bait. Beste galderatxo bat, nola ezagutu zuten elkar? Gurasoek, bizarbeltzen gurasoek. Takit erosketa itera jontziren, talako batean, Erosketan? Bueno, abordajean, ez dakit. Hori da. Erregearen barkua abordatzen ari ziela. Hoxe, zaudupa? Seguro. Eta maite mindu ziren ta hori dena, biseme ekarri zituzten mundura. Eta nora joan ziren erditzera? Hospitalera, nora joango ziren Hospitalera? Piraten hospitalera. Piratek baute hospital bat? Takipa? Pirakidetza. Osakidetza. Oso ona baina ez dut uste hola denik. Zer badakizuen hola zen, ez? Bai, barbuda irlara. Eta barbuda nik uste bizar beltzortikan barba bizarra. Bai, seguro. Bueno, ondari zara. Espantxa, esan dizut, eskara horren askarrak. Dena errepikatzen dugu hortan, bai trebeak. Bai, hori ere esaten dute. Beste galderatxo bat, a ber. Eta, ze gertatu zitzaien gero? Nor saiatu zen bi anaiak eramaten, bizar beltz eta kaskagorri eramaten? Nori izango zen, mona! Faltan botako zituen, seguro, Amona? Ez dut uste amona izan zenik. Orduan, erregea? Hori bai, hor bete-betean eman duzu. Eta lortu zuen, baten eramatea? Bai, kaska kiski, nola zen, kaska... Gorriak ikusten nahi naiz, ondo asmatzeko. Kaskagorri, esan duzu. Hori, kaskagorri. Ondo, txikito. Ederki. Urteak pasa ziren, bi anaiak ibili ziren pirata gisa, eta non topatu ziren gero berriz. Gurasoen hiletan edo... Ez, horretaz ez du ezer esaten ipuinek. Utsi pentsatzen... badakit, Irlan, jaio ziren Irlan, barbudan! Bai, bete-betean eman duzu berriz. Ikusten ze azkarra zaren? Ni, espentxa, Espentxa. Askotan esaten duzuzuk hori, Espentxa, zuta inbestetan esaten, Ezpa. Eta zer zuen altxorrean kaskagorrik. Ze izango zuen txokolatezko txamponak! Hori zu jango zenuko orain gustora. Osondo txikito, primeran egin duzu. Espentxa! Eta orain, hizkuntza pixka bat landuko dugu. Ea beste laguntxoren bat otea torren, guri eskutxo bat botatzera. Ikusten bauzue baten bat abixatu. Etorri da. Badakizuen orden.
Txano gorritxoren amona. Kaixo, Txano gorritxoren amona, ze modu zaude? Ondo, piskorra. Bai, ikusi besterik ez dago. Uste dut dantzan harrapatu zaitu dela. Bai, maite dut dantza egitea, bai. Na. Bueno, a ber, hizkuntza ariketak izango dira orduan. Landuko dugu zer egiten genuen lehen, eta zer egiten dugun gaur egun. Eta modu desberdinetan esaten ditugunez, bi gauza horiek, aditza aldatuta, bai, lehen aldia, orain aldia, gauza horiek pixka landuko ditugu. Esku bat botako didazu, lagunduko didazu? Bai, neska, gustora, ez daukat besterik egiteko. Bueno, hori du ona, gure amonak. Denbora libre pila bat, eta laguntzeko gogoa beti. Ea ba, esaiguzu, zer egiten zenuen lehen, gazteagotan, orain egiten ez duzuna. Utzi da zu pentsatzen, a ber, gazteagoan nintzenean, oso txikia nintzen. Orain ere zara asko handitu. Arrazoi, horrek ez du balio orduan, orain bezalakoa da. Beste zeo zer bururatzen zaizu? Bai, gazteagoan nintzenean, txirikorda egiten nuen. Orain ere egiten duzu ba? Arrazoi, hortan ere naiz aldatu. Pentsatu behar dut, ze gehiago esan nezake. Bai, gazteagoan nintzenean, betaurrekoak eramaten nituen. Orain ere eramaten dituzu ba? Arrazoi, hori ere ez aldatu. Utziazu pentsatzen ba. Soine koloredunak eramaten nituen gaztetan. Oain ere alargara mazu, Arrazoi, hortan ere naiz aldatu. Gauza gutxitan aldatu zara zu. Ez dakit ba, utzi pentsatzen. Bai, egun guztia abesten pasatzen nuen. Oain ere egiten dezu ba? Bai, naiz konturatu. Utzi dazu pentsatzen, beste zeo zeria. Bai, otsoa asko baiten nuen nik gaztetan. Bizitan etortzen zitzaidan askotan. Bai, oso lagunak ginen. Tuturu. Gaur ere etorri zaizu bizitan. Arrazoi, otxoko, etorri zara, potxoko. Bai, hortan ere, enaiz bain beste aldatu. Baina utzi pentsatzen, gaztetan asko irakurtzen nuen. Bai, baina orain ere bai, naiz aldatu hortan ez da. Ai, buru hori. Utziazu pentsatzen, bai, badakit. Gaztetan nobio bat banuen. Eta orain ez? Orain biditut. Hortan aldatu zara orduan. Arrazoi. Ez dakiz ere esan niska gaztetan oso gazte sentitzen nintzen. Baina orain ere bai. Bai, arrazoi. Orain ere oso gazte sentitzen naiz. Ama, alkatea da. Adinekoak itxialdian ze modu zaudeten jakin nahi du. Deitu dizu telefonoz. Ama, jetxi irratia. Ama! Hartu telefonoa, alkatea data. Hartu! Jesus! Komunean harrapatu nago horrek. Ezin ba ez erregi, non dago masina? Non dago telefono hori? Inoiz ez dakit non usten duzuen telefonoa. Etxe honetan erotuko naiz. Hementxe dago masina. Bai. Komunean harrapatu nazu, bai. Bai, ni naiz. Juanita Oronoz, igartiburu, bai, hoxe naiz. Bueno, azken aldian, Juana Burutifana edo Buruti Juana ere esaten didate, bai. Bai, egun batzun eramatzan hor libratu ezinean eta hortxe harrapatu nauzu, bai, gaur. Saiakeran. Aizu, alaba, galdetu dizemous dagoen, kontatu barko diotena, ez? Kanpokoa eta barrukoa eta kakarena ere, bai. Aizu, bai, non ginen? Bai, komunean, bai. Beti naiz ni goxalduta gero taka joaten dena,
baina azken aldi honetan ez dakit zer dudan. Bueno, baina ez zaitu nire kakekin aspertoko. A ber, deitu duzu adinekoak zemoz gaude jakiteko ez da. Bai, estimatzen da. Bai, hemen dena ondo, bai. Baina, bai, argi dago gerra garaian okerrago pasea genuen 36, bai. Baina, badira gauza batzuk hobetu daitezkenak. Baldin baituzu 5 minutu, zerrendatxo bat prestatu dut hemen. Bai, berehala bukatuko dut. Badakit, bai, herria oso handia da, bai. Hemen txe, a ber. Ui, beta horrekorik gabe, auskalos esango dizudan. A ber, lehenengo gauza. Bai, txakurrak paseatzera, atera daitezke, taitona monak ez. Lege hori nork asmatu du. Zure txakurrak asmatuko zuen. Ez da bat ere legezkoa, ez da justua. Hene bada. A ber, bai. Baina guk behar dugu atera. Zeren bestela burua joan egiten zaigu. Ta nire burua joaten bazen, gero ez dut pilatzen. Gauza raroak egiten hasi naize. Lehengo gunean, mobila tostadoran sartu. Eta ogiarekin telefonoz ditzen saiatu nintzen. Bai. Eta hori da hemen itxita gaudelako. Seguro, nik lehenen horrelakorik egiten. Ta lehenguan konpra egin, eta kontainerra bota nuen, txabor poltsa zelakoan. Ai, Juanita, gure Juana burutifana. Bai, ala uste dut panik ere. Eta beste gauza bat, a ber, arratsaldero partisa botatzen dugu hor, jubilatuenean. Eta orain ere buruarekin jolastu behar dut. Eta trampak egiten dizkit ere buruak eta xerrenago. Ez dago eskubiderik. 3. gauza, bai, 8 bailableak, bai. Hori bereziki gustatzen zait. Bai, balkoietan egiten diren gauza horiek. Bata kantatu bestea musika jo. Oso motzak egiten zaizkitze, sofatik altxa, hortza jarri eta nere burua ponponatzen dudanerako txafo. Akabo fandango. Orduro, bai, orduro egin beharko litzateke. Lotarak orduan ez, lokoluskan ez, baina. Hombre, bisiposa txiki bat eta denborarik ez. Eta beste gauza bat, telebista. Bai, teleberri horiek, fuera, botarrika. Denbora guztia hildakoa gora, hildakoa bera. Italian 300, Frantzian 200, Espainian 500. Ematen du, zer gau ba, Coronavision o zer, Eurovision beharrian. Eta beti Espainia txapeldun, en fin. Eskerrak Euskal Herrian txintxoago portatzen garen, dena esan beharra dago. Hortaz, hori dena kanpora, bai, teleberriak kanpora, eta jarri parreiteko saioak eta horrela, bai, programako larrisibliak, intxantiak, bai. Eta okeran, mute guapoekin, begia pixka bat posteko ere. Ai, hain beste hildako. Eta azkena, haizu alkate, beste gauza bat oso garrantzitsua. Alkate? Hor zaude? Kolgatu idazu? Baina, ze edukazio txarra, gaur egungo gazte trastornatu hauek. Alkate! Ai, bala, hau ez alda, telebistako mandoa. Mandoarekin hitz egiten ari nintzen. Ai, Juana burutifana. Oi, buru galtzia. Alaba, baina non utzi didazu masina, telefonua, non utzi didazu. Alaba. Nik ez dut eta alabarik, oain gogoratu naiz. Eta tramankulo hau. Zer da tramankulo hau, neri begira. Nere burua ikusten dut. Oize masimur, ematen dut intxaur bat, bai ala ematen dut. Eta, zu telefonoa izango zara noski. Zato nerekin lasai. Ez zaitu tostadoran sartuko ez. Ea ba, nola itzaltzen da tramankulo hau. Non dakazuzuk botoia. Itzal zaitez bestela tostadoran sartuko zaitut.